Sí, calado, no todos, pero sí, encima. Esa mano que tal queda ahí. Aurtengo Gipuzkoako Artista Berrien programako erakusketa, 45 edizio betetzen dituen urte honetan, era berrituan aurkezten da. Orain arte ohikoa izan den finalisten erakusketaren ordez, non 21 artistak obra bakar baten bidez ordezkatzen ziren, orain 7 artista, zenbaki murriztuago bat aukeratu dugu, 7 artistek bere lana era sakoneagoan edo aurkezteko aukera eman diegu. Betidanik hartu izan da Artista Berrien erakusketa Gipuzkoako artearen egoeraren neurgailu modura, baina aurten horri nolabait aurre egin nahi diogu eta erakusketa ez dugu nahi diagnostiko emaile bezala aurkeztu edo diagnostiko emaile soia izatea ez dugu nahi, da horren ordez erakusketa esperimentazio gune bezala aurkezten da. Gorputza, zentzumenak eta batez ere jakintza garatzeko toki bat bezala. Toki horrek, esan bezala, 7 artisten lana aurkezten du eta Koldo Mitxelenako kulturunea edo erakusketaretua 7 gune edo 7 zonatan dibidutu dugu, hola bakoitzak nolabaiteko autonomiatik aurkezten du bere lana. Autonomia eta independentziaren arteko alabarrezko tentzioaren barruan. Orokorrean Agirrek irudikatzen dituenak eraikin brutalak dira, instituzionalak, erraldoiak. Gizakiaren txikitasuna nabarmentzen duten horietakoak. Hauek bere bidaietan ikusitakoa jasotzen dute, batez ere hiri komunistatakoak, Europa ekialdekoak. Irudi guzti hauen hasiera Zentrale izeneko marrazki batean dago. Zentrale Milanoko tren geltoki zentrala da. Erabat monumentala, kristal eta altzairuz egindakoa, barrutik marmolezkoa, espazio izugarria handia, irekia eta mugimendu ugarikoa. Hiru obra ezberdindu ditzakegu hemen, batetik tunelak deiturikoak, patioaren erdialdean lurrean kokatuta. Giza eskala kontuan hartuta sortutako hiru kutxa dira. Aurretik egindako instalazio batetik abiatuta sortu dira pieza hauek, eta 78 dioenez ukaezina da obelisko itxura izatea. Bi paretetan mingainak izeneko piezak aurkitzen ditugu zintzilik. Tunelekin estuki lotuta daude, hauek ere giza eskala errespetatuz eraiki baitira. Mingain likatsu antzeko batzuk dira, paretetik ateratzen diren hauek. Objektu abiektuekiko interesa erakusten zaigu lan honetan. Azkenik, Usurbilgo Urdaiagako izeneko lanak aski ezaguna den Aralarko zuloan du bere oinarria. Badira, Euskal Herriko toki ezberdinetan ere, agian horren ezagunak ez diren zuloak, hala nola Usurbileko hau.
Azken urteotan erositako objektuekin lanean dihardu. Ez da edozein objektu hala ere interesa pizten diona. Batez ere gauza dizdiratsuak, polita eta itxusiaren mugan daudenak, trofeoak, gauza zorrotzak edo punta daukatenak. Metodologikoki, beti argazkietan oinarritzen da Jauregi. Proiektu bakoitzari dagokion argazki albuma ere eratzen du. Eskulturara egiten duen hurbilketa argazkietatik dator, argazkian dagoen hori beregan atzetik, baina bukaeran oso irudi mailan geratzen dira piezak, argazkira bueltatuko balira bezala. Honela, paretean ikusten ditugunak ez dira ohiko eskulturak, argazkitik gertuago egon litezke, 2 dimentsioetatik urre. Jauregik beti teknikaren mugak lantzen ditu, ariketa simple eta zuzenak egin, agian ondo menderatzen ez duen teknikaren bat erabiliz. Interbentzio simple eta zuzenak. Zinematografia erakusketa proiektu hau, Costa Gavras, Raya Martin, Rikrit Tiravanija, Mia Hansen-Løf, Carlos Reigadas edota Oliver Assayas bezalako zine zuzendariek, Many of Them argitaratze proiekturako burututako zinema kuaderno serieetatik abiatzen da. Honela, proposamen hau, sortze elkarrizketa moduan planteatuko da, Raya Martin zine zuzendari filipinarrak ezarritako arau batzuetatik abiatu zen. Hauek garatzen joan ziren amaieran izan den kolaborazio proiektu zabalera iritsi arte. Berau kokapen ezberdinetan grabatu da. Jaipur, Delhi, Kyoto, Osaka, Nara, Taipei, New York, Nairobi, Tepoztlán, Mexiko DF, Santiago de Chile, Singapur, Abu Dhabi, Frantziako Lyon, Paris edo Los Angeles. Kapituluka egituratuta dagoenez, medio eta erregistro ezberdinak erabilia ahal izan dira. Teknologia oinarrizkoenak, beste sofistikatuago batzuekin nahastu, generoak konbinatu eta filmazioan zehar agertzen joan diren beharrizanen arabera eraikitzen joan ahal izan da makarro. Merari orokorrean forma interesatzen zaio. Hone jarduteko 2 modu aurkezten dizkigu eta 2 esparru ezberdinetan, bideoan eta materialean nola ekiten dien. Bideoaren kontu teknikoei erreparatuz gero, kasu honetan, teknika bera, narrazio bihurtzen da oso era naturalean. Materialetaz ari garenean berriz, formari begiratzeko beharra dauka artistak, nola eraikitzen diren gauzak. Bi aretotan banatzen da Otsotekoren lana, sarreraren alde banatan. Otsotekori interesa pizten diona, ikusleak irudiekiko gordetzen duen benetazko estimua da, irudiek eta hotsek eragiten digutena. Irudien aintzinatasuna gure egunerokotasunera eramatea.
Instalazio honen funtsak ez datza irudia edo iruditaldea aztertzean, baizik eta irudiaren sinpletasuna gure gaur egungo jarrera ezberdinen konplexutasunean adieraztea. Kulturaren dominazioan, indarkeria fisiko eta simbolikoan, modan, gurtzean edo matxinadan. Bi aretoetan irudi pilaketa ikaragarria dago, bisita arrunt batean ikusi dezakeguna baino gehiago. Interferentzia beharrezkoa da, zalantza sortzen digu, pentsarazten gaitu, martxan jartzen gaitu. Salasolak marrazkia lantzen du bere aldaera guztietan. Teknika ezberdinen presentzia oso nabaria da, marrazkia bere horretan aurkitzen dugu, baina baita argazkiak, pintura edo kolaxea ere. Detailez beteriko irudiak dira, oso era piktorikoan lantzen ditu teknika guztiak, eta honek osotasuna ematen dio piezari edo instalazioari. Bere lan egiteko modua sarri serieka izaten da. Honela, aurkezten zaigun muralantzeko honetan, klase bereko hainbat marrazki zenbat ditzakegu amalgama honetako puntu ezberdinetan. Irudi batetik bestera salto egin genezake, bataren eta bestearen arteko loturak bilatuz.